Euskararen nazioarteko eguna dugu gaur hain zuzen ere, 1930 eusko ikaskuntzak ezarri zuen egun hau Euskararen nazioarteko egun gisara, Francisco Xabierkoaren egunean izan ere, Francisco 1552ko abenduaren 3an hil zen, Euskara zuen berezko hizkuntza eta kondairak dioenez, hil aurreko azken hitzak bere ama hizkuntzan eman zituen euskaraz. Ondoren 1985ean, Eusko Jaurlaritzak eta Euskaltzaindiak bat eginik Euskararen nazioarteko eguna instituzionalizatu zuten. Arratsaldeon guztioi, Euskararen egunean bertan Durangoko azokako denda digitala abiatu da, aurrez aurreko bisitak berriz bihar hasiko dira. Hala, Durangoko azokaren 56. edizioa aurrez aurre egin ahal izango dute. Gerediaga elkarteak eta Durangoko udalak baina iazko edizioari jarraipen bat egitea erabaki dute. Horrela, aurten ere online denda irekita egongo da azokako produktuak erosi ahal izateko. Gaur bertan ireki dute denda eta hilaren 7 arte egongo da zabalik. Durangoko azokako webgunean salgai egongo dira 56. edizioko nobedadeak, guztira 990 liburuak, diskoak, ikus-entzunezkoak, komikiak, ipuinak eta abar. Nerea Mujika Gerediaga elkarteko presidentaren hitzetan, etxetik azokaz gozatzeko aukera ere izango da. Badaioa Arroteiza Durangoko azokako komunikazio arduradunak nabarmendu du, online eta aurrez aurreko formatuak elkar elikatuko direla, eta iazko esperientzia izan da ere aurreikuspenak egitea zaila dela. Halaxe jaso du bere hitza Durangon den Hamaikako lantaldeak. Lehen urtean bakarrik online egin ahal izan zen, eta gainera murrizketa handia genituen, bazegoen konfinamendu perimetrala, jendeak ezin zuen gehiegi atera, orduan oso ongi funtzionatu zuen, arrakasta handia izan zuen online dendak. Aurten, egoera pixkoa desberdina da, bai uste duguna da, elkar elikatuko direla, Hau da, posible da zu Durangora etortzea bisita egitera, produktu hau ezun erosi edo hau aztu zitzaidan edo, eta gero etxetik ere online erostea edo alderantziz igual ja gaur aukera duzu katalogo osoa begiratu, eta gero datozen egunetan onat etorri eta hemen erosteko. Hori ere uste dugu, elkar elikatuko direla. Geroxeago bueltatuko gara bai Euskararen egunarekin, bai eta Durangoko liburu eta disko azokarekin, lehenago baina beste liburu batzuei erreparatu behar diegu. Pentsioen sistemak azken reformak jasotzeko aldaketekin jardungo du, 2022 urtearekin batera Hego Euskal Herrian, Espainiako Kongresuan oniritzia lortu baitu araudi berriak, aldeko 176 botori esker. EAJak babestu egin du Jose Luis Escriba Espainiako Gizarte Segurantzako ministroaren lege egitasmoa, Gernikako estatutuaren eskuduntzak baztertzeko joera islatzen duen arren. Eta Euskal Herria Bilduk abstentziora jo du, abstentzio kritiko batera, kalean jarraitzen duten pentsiodunen errebindikazio batzuk jasotzen dituelako, baina beste asko ez. Izan ere, Espainiako gobernuak etorkizun hurbileko baliabide gisa azaldu dio pentsioen aukera, Europako batzordeari pentsioen bidegarritasunari buruzko agiri batean. Pentsioen erreforma urtea amaitu aurretik onartuta eduki behar zuen Espainiak, baina Europako funtsen hurrengo ordainketa jasotzeko. Horrez gain, gizarte arloan Espainiako Auzitegi Gorenak argitaratu egin du Eusko Jaurlaritzak hainbat tokitan COVID ziurtagiria exijitzeko eskaerari oniritzia eman dion autoa, eta beraz Jaurlaritzak izango du ziurtagiria ezartzeko. Gorenak ontzat jo ditu Jaurlaritzak emandako argudioak, eta COVID ziurtagiria erabilera egokia beharrezkoa eta neurrizkoa dela ebatzi du. Era berean, osasun larrialdiko egoera gaur aktibatu da berriro, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Inigo Urkullu lehendakariak atzo bertan erabaki zuen Auzitegi Gorenak COVID pasaportearen inguruan kaleratu behar duen ebazpenari ez itxarotea eta arratsaldean sinatu zuen dekretua. Hori horrela, larrialdi egoera ezartzeko lehendakariaren dekretua gaur goizean argitaratu dute Euskal Autonomia Erkidegoko aldizkari ofizialean. Gainera, Labiren aholku batzorde berria eratu dute. Honek gaur egingo du bilera arratsaldeko 4:00 egoera aztertzeko.
Nazioartean berriz gobernu eta agintari aldaketarako astebete baino gutxiago falta den honetan, Alemanian koronavirusaren pandemiari aurre egiteko neurri murriztailak hartu dituzte berriz ere. Angela Merkel jarduneko kantzillerrak jakinarazi duenez, diputatuek derrigorrezko txertaketa ezartzeaz bozkatuko dute, eta hori onartuz gero neurria datorren otsailean sartuko litzateke indarrean. Merkelen arabera egungo egoera oso larria da eta beharrezkoa da herritarrek elkartasun nazionalerako ekintza bat egitea. Kantzillerra nahitaezko txertaketaren aurka agertu izan da, baina intzientzia tasaren evoluzioak iritzia aldarazi dio. Alemaniako jarduneko kantzillerrak azaldu du zenbait neurri murriztaile hartu dituztela, batez ere txertorik gabekoei begirakoak, ala horiek soilik supermerkatuetan, ukindegietan eta farmazietan sartu ahalko dira, osasun ziurtagiria erakutsi gabe. Alemaniako hedabideen arabera, de facto konfinamendu bat izango da, dosia hartu ez duten herritarrentzat. Eta lerroburuekin amaitzeko kiroletan, futboleko munduko kopako antolatzaileak gorazi du Katarren ez daudela onartuta sexu bereko pertsonen arteko harremanak. Naseral Kater antolaketa batzordeko arduradunak esan du, LGTBI kolektiboko pertsonak joan daitezkela Katarreran, baina maitasunik ezin dutela adierazi. Jakina zen 2010 urtetik jakin ere, ez zela erabaki ona Katar aukeratzea munduko futbol txapelketa bat antolatzeko. Hala gogorarazi zioten Josep Blatter FIFako presidentari urte horretan, erabakia hartu berritan prentsaurreko batean. Herrialde horretan 5 urtetik gorako espetxe zigorra ezartzen diete sexu bereko pertsonekin harremanak dituztenei eta gay eta lesbianei heriotza zigorra ere ezar diezaiekete lege islamikoa argudiatuta. Hala eta guztiz ere munduko futbol federazioak aurrera egin zuen erabakiarekin, France Football aldizkariaren arabera diru truke. Harreman sexualak alde batera utzi beharko dituztela erantzun zuen Blatterrek orduan irribarretsu. Bada ostiraleko lerroburuak hala heldu diezaiogun eguneko argazkiari gaur abenduak 3, Euskararen nazioarteko eguna ospatzen da, hain zuzen 1930ean, Eusko ikaskuntzak ezarri zuen egun hau Euskararen nazioarteko egun gisara, Francisco Xavierkoaren egunean. Izan ere, Francisco 1552ko abenduaren 3 hil zen. Euskara zuen berezko hizkuntza eta kondairak dioenez, hil aurreko azken hitzak bere ama hizkuntzan eman zituen. Euskaraz, ondoren 1995ean Eusko Jaurlaritzak eta Euskaltzaindiak bat eginik, Euskaren nazioarteko eguna instituzionalizatu zuten. Bada, abenduaren 3 honetan Euskararen egunaren harira, hainbat dira antolatu dituzten ekitaldi eta jardunaldiak, baita adierazpen instituzionalak ere udan earbeo. Gaur abenduak 3 Euskararen nazioarteko eguna ospatzen da. Hain zuzen 1930ean Eusko ikaskuntzak ezarri zuen egun hau Euskararen nazioarteko egun gisara, Francisco Xavierkoaren egunean. Izan ere, Francisco 1552ko abenduaren 3 hil zen. Euskara zuen berezko hizkuntza eta kondairak dioenez, hil aurreko azken hitzak bere ama hizkuntzan eman zituen, euskaraz. Ondoren 1985ean Eusko Jaurlaritzak eta Euskaltzaindiak bat eginik Euskararen nazioarteko eguna instituzionalizatu zuten. Bada, abenduaren 3 honetan Euskararen egunaren harira hainbat dira antolatu dituzten ekitaldi eta jardunaldiak, baita adierazpen instituzionalak ere. Hala nola Eusko Jaurlaritzak, Araba, Bizkai eta Gipuzkoako Foru Aldundiek, Gasteizko, Bilboko eta Donostiako udalek, Eudelek eta UEMak urtero lez adierazpen instituzional bat adostu dute. Euskara lanabes aro berrirantz, erabilera eremu berri eta ez formaletan ere Euskara karnas berri izenburupan adostu dute adierazpena. Bertan nabarmendu nahi izan dute Euskararen erronka nagusia dela komunikazio eta jarduera eremu berrietan ere naturaltasun osoz dagokion tokia hartzea. Nafarroan bestalde gaurko egunean Nafarroaren eguna ospatzen dute, baina Foru Erkidegoan aipamenik txikien ere ez zaio egiten euskarari. Maria Txibiteren gobernuak euskararen egunarekin bat egiten duen arren ez du ekitaldi berezirik antolatu, ez da adierazpen instituzionalik egin ere. Halere bada salbuespen bat, hizkuntza politikaz arduratzen den herritarrekiko harremanetako departamentuaren barruan Euskara Bidea Institutuak gora festa aurrentzako kultur emanaldi sorta antolatu zuen zenbait udalerritan. Azaroaren 5ean hasi zen eta datorren astean amaituko da.
Alderdi politikoen artean EAJ eta EH Bilduk eta Sortuk besteak beste adierazpen bana egin dute euskararen nazioarteko egunarekin bat eginez. Euskarak egiten gaitu herri eta euskarak gizarteko ahalik eta eremuri gehienetan guztietan albada erabili behar da hizkuntza gisa biziko bada adierazi du EAJak ohar batean. Euskarak gizarteko eremu guztietara zabaltzeko eskatu dio alderdi horrek gizartari. Sortu berriz kezkaz erreparatu dio hizkuntzaren egungo egoerari, azken hilabeteetan euskararen kontra areagotu den ofentsiba juridiko politikoa dela eta. Ezin dugu esan euskarak etorkizuna bermatua duenik ez da baldintza egokieneko lurraldetan ere azaldu du alderdiak. Hori aldatzeko premiazkotzaio dute fase berri bat irekitzea, eredutzat hartuta Nafarroan martxan jarritako Hor dago plataforma eta Ipar Euskal Herrian murgiltza ereduaren alde hartaztutako mugimendua. EH Bildu ere kezkatuta agertu da euskararen egoeraren argazkiarekin. 2022 urteak inflexio puntua markatu behar duelakoan daude subiranistak. Euskal Autonomia Erkidegoko euskararen legeak 40 urte beteko dituen urteak hizkuntza politika berriaren eztabaida parez pare irekitzeko garaia behar duela deritzote, eta horretan ahaleginduko direla nabarmendu dute. Ordea, BNDGrak omendu ditu Bilboko udalak euskararen nazioarteko egunaren harira hala eskerrak eman eta euren balioa aitortu die urteetan lan eta hiri munduaren arteko zubilana egin duten emakume baserritarrei. BNDGrak omendu ditu Bilboko udalak euskararen nazioarteko egunaren harira. Eskerrak eman dizkie eta euren balioa aitortu die urteetan lan eta hori munduaren arteko zubilana egin duten emakume baserritarrei. Halaber, Joan Maria Burto Bilboko alkateak azaldu duenez, BNDGrek euskal tradizio eta ohiturerekiko lotura izan ez ezik, euskara zabaltzen ere lagundu dute Bilboko plaza, merkatu eta kaleetan. Baserriko produktuak hirian saltzea arduratzen ziren BNDGrei esker, gure gurasoek, gure gurasoen gurasoek eta gutako askok ere. Baserriko produktu gozoez elikatzeko aukera izan dugu. BNDGrak gure tradizioa mantendu eta mantentzen dute. Geure nortasuna, geure lotura ama lurrarekin. Eta BNDGrei zor diegu. Hein handi batean gure hiriaren euskararen garrak bizi-bizirik iraun izana. Euskararen egunaren bezperan Bilboko udaletxean egin den ekitaldian Aburtok nabarmendu du hein handi batean emakume baserritarrei zor zaiela Bilbon euskararen garrak bizirik iraun izana. Omenaldi ekitaldian, gainera, BNDGrak Zorutik plazara liburuare aurkeztu dute. Lanak belaunaldiz belaunaldi urian BNDGra lanbideari eutzi dioten emakumeen historia kontatzen duela adierazi du Koldo Narbaiza euskera eta hezkuntzako zinegotziak. Daberu Fundazioaren laguntzarekin liburu bat egin eta editatu dugu. Zuen historia ere azaltzen dutena, BNDGren historia. Emakume baserritarren testigaintzek ondu dute liburua. Izan ere, Igone Etxebarria Labairu Fundazioko zuzendariaren hitzetan BNDGrak kultur ondarea dira. Bizimodu hori ondarea da. Zuek ondarea zarie, kultura ondarea. Gaur egun Erriberako merkatuan beren produktuak saltzen jarraitzen duten 8 emakume baserritarretatik 5ek parte hartu dute. Euskararen egunaren bezperan Arabiara aretora etorritako BNDGrek 7 itzurako egurrezko orrigarri bat jaso dute, eta horietako 3k hitza hartu dute. Y lo mío es salir a la huerta y venga. Más que la casa me gusta la huerta y la plaza. Ni beti ahalegintzen naiz euskeraz egitea. Ez, nire autu pertsonala da arlo guztietan. Ni betzetan dute dau jentia guztietan dagona baserriko generoa ondino. Bai, ja bakizu. Ja jente gaztea doa denda handitara tarjetiagaz. Emakume baserritarren testigaintzak liburuan bilduta egon ezik, dokumental bat ere filmatu dute, hastapenetik gaur egunera arte. Lan hori Bilboko udalaren webgunean eta YouTube kanalean dago ikusgai.
Horrez gain, Mondragon korporazioak euskararen normalizazioarako urratsen nabarmenak egin ditu bere sorreratik eta abenduak 3-aren harira ibilbide horri erreparatu diote taldeko hainbat kooperatibako kideek. Iker Aginaga izan da beraiekin. Mondragon korporazioak ibilbide luze eta sakona du lan munduan euskara txertatzeari dagokionean. Horrek, hizkuntzaren normalizazioan ekarpen handia ekarri du. Eta euskararen nazioarteko eguna dela eta, ibilbide horren azterketa egin dute taldea osatzen duten hainbat kooperatibetako kideek. Iraganean bidea hasitakoei aitorpena, egun egiten den lanari gorazarrea eta etorkizunean datozen erronkei begira jarri dira taldeko kideak. Gure ibilbideak konpromiso hori adierazten du. Egia esan aspalditik oso horratu datorren konpromisua da. 70 eta 80 hamarkadetan hasi ziren lehenengo ekintzak euskara lan mundurak hartzeko. Eta 2007an gure printzipio kooperatiban sartu genuen, ezta? 8. printzipioan euskarekiko konpromiso eta atxikimendua garbi hartzen da. 87tik hona bidea eginda, eta bide horren erakusgarri esandako adibide hori, 57 kooperatibak dituztela gaur egun euskara planera txertatuak. Gaur egun nun gaude, atzenengo aurreko urtean onartu zen politika orokor berrian, ikusten dena aurrengo 4 urtetan nahiko egunukenela erabileran zentratu, eta euskararen erabilera sustatu gure kooperatibetan, eta horretarako batez ere 3 ekintza nagusi ditu. Lehenengoa da, kooperatiben euren kudeaketak sistematan integratzea euskara. Bigarren helburua da, zentro korporatiboak eta divisioek lidergo paper bat izatea hortan, kooperatiben laguntzen eta atrakzionatzen. Eta 3. helburua da, kooperatiben arteko komunikazio eta praktika onak saretzea eta horren artean harreman horren bitartez guztiok hazten joatea. Gure kooperatibetan egunero 12-15 hizkuntza desberdin erabiltzen dira, ezta? Eta hizkuntza bakoitzak bere funtzioa eta bere espazioa izan behar du. Eta gu hori da egiten ari garena. Euskarari funtzio berezi eta funtzio importante bat ematen gure kooperatiben jardunean. Beraz, nolabait normalizazio prozesuan bide importante bat uste du ari garela jorratzen eta hori onura importante bada, bai guretzat eta bai gizartearentzat orokorrean. Guk esfortzu ikaragarri egin dugu urte luzeetan gure gaztei, gure seme-alabei nolabait euskeraz hezkuntza duin bat emateko, eskaintzeko, eta nolabait horre gero beste urrats badauka. Eta hurrengo urratsa da lan mundura salto egitea. Eta hor, nolabait katea ezin dugu aportu. Beraz hor, importantea da ere legatuaren kontzeptu hori eta nolabait horde urratsak ematea. Gure kooperatiben kasuan, mendearen hasieran, 2000 urtearen inguruan, kooperatiba askok bere euskara planak jarri zituzten martxan. Baina euskara planak ja antolatuak, sistematizatuak, eta nolabait hortikan ja sortu ziren euskara batzordeak eta nolabait hor urrats batzuk ematen hasi ginen danok. Beraz, hor 3 zutaben inguruan mugitu gara urte luzeetan. Nolabait bata da ezagutza, beste da erabilpena eta bestea da jendearen motivazioa. Eta hor, akzio asko hartu ditugu, estrategia ugari landu ditugu eta horren inguruan urrats importanteak eman ditugu. Euskaltzale askok lan asko egin dutela urte luzeetan, azkenean euskara planak gaur egun dauden puntura iristeko. Eta hor, errekonozimenduak garbi bat izan behar dugu, askotan gaur egun baino baldintza okerragotan, nolabait urrats importanteak eman zituztenean. Gurean, euskara zerbitzu hizkuntza izateaz gain, lan hizkuntza ere izatea bada gure helburua eta guzti honetan zenbait faktorek lagundu digute. Lehenengoko faktorea, azkenean euskara erakundeko ohiko kudeaketa sistemetan txertatua daukagula. Euskara plana entidadeko kudeaketa planean integratua dago. Plan horren jarraipena egiteko ere baliabideak ditugu
eta area bakoitzetako gestio planetan euskerak presentzia garantizatua edo bermatua dago. Bigarrengo faktorea ero arrazoia izango litzake, ez dugula sistema paralelorik sortu euskeraren kudeaketarako. Egitura egonkor eta iraunkor bat daukagu, hizkuntza batzordea, euskararen mahai teknikoa, badaukagu teknikari bat, egun osoz, euskara zerbitzu horren egunerokotasuna eramaten dagoena. Hirugarrenik esango nauke, gure interes taldeen hizkuntzaren inguruko hausnarketa egin dugula, horren inguruan ere erabakiak hartu ditugu, hizkuntza politika bultzatzeko baliabideak ezarri, eta gero ere saiatu gara barruan euskararen aldeko konpromesua, kontzientzia langilegoaren artean sortzen. Eta azkenik esango nuke, gizartera begira ere eragiten dugula. Azkenean gure bezeroak beraien zerbitzua euskeraz izatera animatzen ditugu, eta gizarteko eragile ere zentzu hortan bagara. Mondragonek batetik esango genuke importantea daukana da dimentsioa. 50 enpresatik gora daude euskara planak martxan jarrita azkenengo urte askotan, eta gainera modu saretu batean, beraien artean sinergiak aurkituz, politika bateratu bati erantzunez, eta horrek dakar eskala edo dimentsio importante bat aukitzea. Eta hori oso garrantzitsua da bakardade sentimentu batetik aurre egiteko, eta hori beste maila bateko planteamenduak eta politikak aurrera ateratzeko. Beste gauza garrantzitsua da urtetan egindako lana, eta horrek ekarri duen emaitzak, ez da izan lanketa puntual bat, momentu batekoa, baizik 25 urte baino gehiago daramatza Mondragon taldeak euskaren bizi berritzean lanean, eta horrek dakarrena da poliki bada ere pausuz pausu, aurrera pausu esanguratsuak eta sendoak ematia. Eta horrek esan nahi du, seguruena mundu mailan ez dela aurkituko olako kasurik. Hizkuntza baten bizi berritzean, bai dimentsio mailan eta bai diakronikoki edo denboran zehar horrelako planteamendu bat eukiduen esperientziarik ez dela aurkituko mundu mailan. Uste dut asko dagoela ikasteko Mondragon taldetik, beste enpresa talde batzuek ere egindako ibilbide horretatik ikasteko asko daudela, eta errepikagarriak izan daitezkeen esperientziak ere hartu behar ditugula, eta zabaltzen joan Euskal Herrian lan munduan oraindik oso simbolikoa den euskararen bizi berritzea zabaltzen joateko eta esanguratsu bihurtzeko. Etorkizunari begira, ikusten dugu euskara plana bultzatzea oso importantia dela, eta jarraitzuko hortan, eta batez ere baliabidea jartzea euskara ikastea nahi daben jendiari animau eta baliabidea jarri. Bestetik oso importantia ikusten dugu Mondragon mailan saretze bat egotia, koordinauta juteko, norabidea definitzeko eta dibizio ezberdinetako euskara planak helburu antzerakoak edukitzeko. Udaletxiekin eta administrazio publikoekin elkarlanean jarraitzea, eta gero beste alde batetik azkenian jarraitzuko soportia emoten gai sozialak dianak bai euskaraldia, euskararen eguna bultzatu, korrika eta abarrak. Eta Bizkaira bueltan, Bilbon dabil Gabriel Aresti liburua aurkeztu dute Juan Mari Aburto Bilboko alkateak eta Eritz Monasterio eta Gabriel Aresti kulturelkarteko kideak. Carmelo Landak idatzitako liburuak poeta bilbotarraren idazkien bidez uriko hainbat gune aztertu eta deskribatzen ditu. Euskararen nazioarteko egunaren ekitaldien artean dago aurkezpena. Atzoko agerraldian hitza hartu zuten Aburto, Carmelo Landak eta Xabier Monasteriok. Bada Gabriel Arestiren emazteak eta alabek ere bertan parte hartu zuten. Bilbon dabil Gabriel Aresti liburua aurkeztu dute Joan Mari Aburto Bilboko alkateak eta Xabier Monasterio Gabriel Aresti kulturelkarteko kideak.
Carmelo Landak idatzitako liburuak poeta bilbotarraren idazkien bidez, ibilaldi bat proposatzen du Bilbon zehar eta auriko hainbat gune aztertu zein deskribatzen ditu. Euskararen nazioarteko egunaren ekitaldien artean dago aurkezpena eta atzoko agerraldian hitza hartu zuten Joan Maria Aburtok, Carmelo Landak eta Xabier Monasteriok. Halaber Gabriel Arestiren emazteak eta alabek ere parte hartu zuten. Aburtok nabarmendu duenez gainera, lana ez da beste bibliografia bat, bidaia liburua baizik, Bilboko kaleak zeharkatzen dituenak. Nik eta behin, esan behar dut Carmelo Landak, bere lagun Gabriel Arestiri buruz idatzi duen liburu hau, ez dala biografia bat. Nik esango nuke bidaia liburua dala, hiriko kaleetan zehar egindako oroimenezko bidaia laburren liburua alegia. Era berean Bilboko alkateak gaineratu du erreferentziazko liburua bihurtuko dela. Bilbon dabil Gabriel Aresti liburuak Arestiren unibertsoan murgiltzen gaitu. Kalez kale, gure kontadore poetaren pausoi jarraituz eta tarteka marteka Arestiren inguruko orbitan dauden gaiei helduz. Bilboko udala arduratu da argitalpenaz eta Bilbao Uharte diseinuaz. Eta monasteriok ere aipatu ditu erroa argitaratzearen eta Bilbo hiria irratiaren ekarpena. Erroa argitaletzearen eta Bilbo hiria irratiaren ekarpena ere aipatu nahi ditugu. Lehena, Bilbon dabil Gabriel Aresti liburua argitaratzeaz, banatzeaz eta zabaltzeaz arduratu da. Eta bestean, liburuak dituen 16 atalak, luze eta sakon jorratu ditu Carmelo Landak beste horren beste irratsaiotan. 2000-leko tirada eginda eta liburu dendetan erosial izango da liburua. Carmelo Landa liburuaren egileak adierazi du lana Bilboren mesedetan egin dela. Bilboren mesedetan egindako lana da, Arestirena eta guk orain dakarguna. Euskal Herrian sustraitu eta nortasuna berraurkitu egin dezakeen hiri batena. Nortasuna berraurkitu. Hori da Gabriel Arestik utzi digun ondare aberatza. Bilbok inoiz izan duen euskal idazle, kulturgile eta ekintzailerik behinena. Hartu beraz liburua, ibili Bilbon Arestirekin eta gero esango diazue. 16 ataletan dago banatuta liburua eta hainbat denbora erreferentzia ditu. Nagusiak Arestiren jaiotza eta lehen urteak, frankismoaren garaia eta poetaren bizitza. Baina lanaren heriotzan eten ordez, gaurko egunetara arte luzatzen da ibilbide narratiboa. Bada Euskararen egunaren bueltako ekin horrela amaituko dugu gaurko albistegia, bukatu aurretik baina beste kontu bat, Iruña talde elkarteak dantza berria sortu du, Oskorrien Euskal Herrian euskaraz abestearen doinua oinarri hartuta, Euskaren nazioarteko egunean, abenduaren 3an, nahi duen orok dantzatu dezan. Beraz, horrexekin utziko zaituztegu jarraian besterik ez guraldetik hauek izan dira, eguerdiak gurean urrutzi dituenak guztiak eta gehiago nahi duzen aldiro 11.6 atarian. Ondo izan eta bihar arte.